zer moduzko gorputzaldia? Ondo, ondo esnatu geha, egia esan gogotsu gaude, ondo zagutzen dugu ibilbidea, etapa, eta bueno, azken eguna, eta bueno, azkeneko kartutxak erretzeko aukera. Aski ezaguna da azken etapa hau, kontrolatzeko oso oso zaila. Bai, bai, ez da erreixa izango ez, etapa motza da, eta oso gogorra, baina bueno, taldea ondo dago, nire ondo aurkitzen naiz, eta esan bezala, ba, bueno, gogotsu gaude. Igorak bezain garrantzitsuak izango dira gaur ez da jaitsierak. Bai, ba, gaur eta beti, hemen badakigu. Bai igora eta bai jetxera dena dela teknikoak zailak eta pikoak eta bueno, adi egon barreko eguna gaur ere. Eta helburua zein da? Podiuma edo zein da helburua? Helburua alik eta horren bukatzea eta bueno, ba, horrek albidetzen balen badu ba, eta epa garaipen aleian egotea edo podiuma sartzea, ba, ongi etorri. Horitzapen politiak ez da horrek urtean zubira zenuen azken etapa eta Ibarren bukatu zen azken aldian podiumaren goizkalde ere gozinez? Bai, bai, azkeneko guna, egizan azkeneko urtean oso ondotorri izan zait eta bueno, azkeneko aurreko urtean ere zuk esan bezala oso horitzapen politia dauzkat eta ea urtean bueno, berdintzea daukagun. Jon, travelingen apurtu daiteke tarrera gau? Hombre, egizan, egozin momentutan apurtu daiteke, esan bezala etapa motza da, eta taktikoki jolasteko ba aukera asko ematen du eta bueno, nik uste Krabelin izan daitekeela bai puntu beroena daukan maldagatik eta bueno ja etapa erditik aurrera dagolako eta bueno, ikusi beharko da. Esaldian taldekinik sartzenik bai hori beda hori da alburua. Hombre, ondo dengo zan, ez, aurrean sartzea ikusiko da nola dijone izteratik lasterketa zein ekartzen duen lasterketa eramateko ardura. Baina bueno, ikusiko gora hasiera batean bai dela asmoa sartzea, baina ez da erraixa izango. Bueno, Irán, conoces el recorrido como poco, sabes que es apto para sorpresas, que es muy difícil de controlar. ¿Tienes pensado algún sitio en concreto o en cualquier sitio sabes que se puede probar? Hombre, yo creo que es difícil, ¿no? De ver qué va a pasar, de prever, pero bueno, está claro que sobre todo Krabelin, ¿no? Un poco decidirá un poco la primera criba y luego habrá que ver, ¿no? Cuántos quedamos o si estamos delante o no, pero bueno, hay que ir viendo poco a poco cómo va transcurriendo la carrera, la etapa. Ha sido una buena semana para ti, ¿no? Empezando por el Gran Premio Miguel Indurain. Sería una bonita manera de redondear, ganando la etapa, entrando en el podio, la general. ¿Qué te gustaría para terminar la semana? Hombre, me gustaría todo, ¿no? Ganando de la etapa y, bueno, entrando en el podio sería algo fantástico. Muy bien, muchas gracias.